Mila esker antolatzaileei esango dut, Anokina eta Arkotxa irakaslei aukeragatik. Gazteen mai hontan nik ez dauka zalantzarik, nik gazteenean tokatzen naiz. Egoteko aukera emateagatik. Oso laburra dituko naiz, eta hitzein nahi nuke gainera esperientziatik, ez esperientzia handia dudalako, baizik egokiago iruditzen zaidalako teoriatan edo ez dakit itsaso zabal eta sakonetan sartzen hastea, baino errazagoa izango delakoan. Martxan dagoen. Barkatu, akats tekniko. Eskuin ezker da, banengoen bani. Horre onda kontua. Bale, barkatu barren. Esatera nindoan, esperientziatik, gure esperientzia eta gure diot kasu honetan nire tesi zuzendari Lourdes Otaegi eta goizean islari aritu dena dudalako kide. Gure esperientzia azten da 2013 urrunean, sortu zitzaigunean Xabier Leteren funtsera gerturatzeko aukera, lehendabizi hor markatu dizuetan bezala, bibliotekan sartzeko aukera izan genuen, eta karo, kritika genetikoa egiten duzuen honi baina hobekiago dakizuen bezala, Iker radar hori oso lotua dago artxiboetan eta funtsetan egin dezakezunari, evidentea den bezala. Gure kasuan gertatu zen biblioteka ikertu genuela eta katalogatu eta ordu batzuk pasa, baina egiazki ez zen guk espero edo nahi genuen bezain emankor suertatu, milaka liburu bai, baina esku izkriburik apenas zegoen, eta, bueno, hil hori momentuz horretan geratu zen, ez? Gerora beste bide bati heldu genion, ikusirik gainera bide hori momentuz luzatuko zela edo. Eta bigarren bide hori izan zen izan zen aldaerei lotutakoa. Azken batean, gure hasierako asmoa zen ikertzea Xabier Leteren poetikaren eraikuntza eta bilakabidea. Ez da nire okurrentzia bat kontua baizik, Leteren inguruan hitz egin duten ikertzaileek behin eta berriz seinalatu duten zerbait edo behintzat zeharka iradoki dutena. Hau da, Leteren obran bereziki interesgarria dela ikustea 40 urteko obra horretan zen nolako ibilbidea eta garapena dagoen. Aprobetxatuko dut, aipatzeko esate baterako. Arkotxa irakasleak orain hamarkada batzuk dagoeneko argitaratu zuen, Leteri buruzko artikuluan dagoeneko lan baten pare bat bertsio aipatzen dira eta aldaketak. Beraz, lehendabiziko lanetik ja ikusten dugu Leteren obraren bilakabideak interesa sortu duela. Eta gerora ere Leteri buruz egin diren azterketetan bilakabide horri, poetika eraiki eta aldatzeko joera horri erreparatu izan zaio. Horregatik adituak saiatu dira periodizazioak egiten Leteren obraren barruan, bertsio bat edo beste konparatzen, eta bueno, garapen hori ikusten ari naiz, 78 gutxi gora bera, 70ko hamarkadaren erditik eta 2008 arte doan 40 urteko ibilbideaz, kantari eta poeta ibilbideaz. Hemen egin behar dut oharnoa, ez? Aldaera jartzen dut hor komila artean, kakotxa artean. Kasu honetan, kritika genetikoarekin lotuta dagoen esparru batean sartzen ginelako, alegia. Aldaerez ari garenean, ari gara argitalpen bat baino gehiago dituzten testu beraren bertsio ez, ondo esan badut behintzat. Hau da, ez gara ari aurre testu ez, baizik poema baten argitalpen bat baino gehiago dauzkagunean, hor sortzen diren aldaerez. Bereziki gune interesgarria da Leteren kasuan, oso kantu eta poema ezagunak ditugun horietan, gehienetan poetak argitalpen batetik bestera aldaketak egiten dituelako. Orduan, galdetuko bagenu adibidez, eta zer gertatuko, nola idatziko luke adibidez Xabier Letek Euskal Herrin ere abestia eta poema, 78an idatzi beharrean 81an idatzi balu. Berak erantzuten digu, zehartzen du poema, eta elaboratzen du hainbat urte beranduago. Orduan, hor sortzen zaigu azterketa nukleo bat. Hor gera ematen hau, esan duz ez naizela, itxaso honditan sartuko, baina ohar teoriko txiki bat, ez? Noski, ni baino asko zadituagoak badaude hemen. Baina hor, sortzen da lehen argitalpen eta bigarren argitalpenetan dauden aldaera horien entitateari buruzko zalantza. Ez dira, a priori, ez dira printzipioz aurretestuak, baina hainbat adituk seinalatu duen bezala, ondorengo argitalpenek nolabait,
lehen bertsio argitaratuak nolabait aurretestu edo diot kakotxekin bihurtzen dituzte. Hor, behintzat, entitate hori kolokan geratzen da. Bueno, ez da baida teorikoa da, jakina hor uzten dizuet, amu bezala nahi baduzu ez. Baina hor, geneukake aipatun dut kritika dele variantistikaren bide hori, taldi berean genetikaren bidea. Edo nola ere den, taxonomiatik aratago, ez da baida teorikotik aratago, gurezat interesgarria da bilakabide hori aztertzeko poetikaren zantzuak aztertu ahal izateko. Gure ikerketa jarraitzen du, eta denborak ekarri zigun sortea 2016an Leteren funtsaren alderdi mamitsura sartu ahal izatekoa, katalogatze eta azterketa lanean beste ordu batzuk pasatzekoa, geroztik badakizu Gipuzkoako Aldundiaren esku dagoela Leteren funtsa, baina ordurako behintzat egin ahal izan genuen. Azkar batean bazen ere, funts horren azterketa eta lehenbiziko katalogatze moduko bat, asmentan gara oraindik, baina esan dezakegu hori ere bide emankorra dela, edozein kasutan nik eta bigarren ohar teoriko bat egingo nuke, oso xume berriz. Ze guk ikusi duguna da behintzat emankorra gertatzen dela literatura konparatuaren bide ohikoak, esan dezadan horrela, eta kritika genetikoak eskaintzen dizkigun erremintak uztartzea, zeren Leteren poetika eta ibilbidea ikertzeko eta aztertzeko ezinbestekoa dugu, literatura konparatuaren erremintez baliatzea, baina aldi berean kritika genetikoak ematen dizkigun erremintek osa dezakete interpretazio hori. Eta uste dut ez daukadala PowerPointean, baina adibide batekin amaitu nahiko nuke, adibide kasu konkretu bat kontatu nahiko nizueke, esklusiban esango nuke. Ia, ostia larratsaldean hemen zaudetela eskertzeko nolabait, azkarra egingo dute. Nolabait saritzeko izan da ella. Euskalgintzako gustatuko zaizuela espero dut. 2013ko lehen azterketa hartan, Xabier Leteren bibliotekan, 1989 urteko Thomas Bernharden liburu baten horri artetik erortzen zaigu Xabier Leteren paper bat, eskuizkribu bat daukana. Eta papera da komuneko papera. Eta hau moztu egin beharko da gero. Agertzen da poema bat, idatzia, ez dauka, ez datarik, ez kokapenik, ez dakigu ezer, printzipioz poema hortaz. Hor, momentuz, ibilbidea ez da oso luzea, poema ez da argitaratua, eta beraz, poema transkriba genezake, baina hortik aurrera. Hor, literatura konparatuari, eta azterketari, eta, testu azterketei esker eta bar, egin dezakegu lehendabiziko hipotesia eta esaten dugu, ikusita nola agertzen diren paisaiaren garrantzia, nola agertzen den, lurraldearen aipamenak agertzen dira, agertzen da mendigoian dagoen monastegi bat, eta agertzen zaigu poeta monastegira igotzen. Hor irakurrita esaten dugu, Leteren poetika aztertuta, ziurrenik 1982tik aurrerako izan daiteke, baina ez 2005aren ondorengoa. 10-12 urte oraindik askotxo zaigu. 2016an, hori horretan geratu zitzaigun, gehiago zehaztu ezinik edo, 2016an, esan dezadan, zergatik 82ren ondorengoa, baiz ezaugarri poetikoengatik eta baita 82aren ondorengoa izatea, espero dugu, zeren 82an poema liburu pare bat argitaratzen du, eta poema hau edo poema honen oso antzekorik ez dago liburuan, beraz esaten dugu, behar bada ondorengoa da. Baina ez 2008koa ere. 2016an sartzen garenean bere eskuizkribuak ikustera, agertzen da, koka gaitezen guk honezkero, momentu horretarako ja ia aztua daukagu komuneko paper zati hori, agertzen zaigu koaderno kaiera bat, buruz ari naiz, 28 rekto aldeko horri beteta dituena, non Letek gogoeta egiten duen, saiakera moduko batean, Jesako egonaldi batean, paisaiari buruz, eta nola garai batean gaztaroan joaten zirenara, eta egoten ziren leiren, eta paisaia ederraiek, eta kolpean behar bada ez, baina hemen uztartzen ditugu literatura konparatua eta genetikaren erremintak, ara non bi testuak dauden boligrafo gorriz idatzita tinta ugariz, eta ara non testuak konparatzen hasten bagara elementu batzuk komunak diren. Saiakeran ikusten dugu aipatzen dituela paisaiak, lurraldea,
mendimagalean dagoen monastegia, eta agertzen da monastegira igotzen den poeta, eta hori gertatzen da zuzen ere poeman. Ziurrenik, kritika genetikoa egiten dutenek badakite ongi, hipotesi mailan geratu beharrean gaude, ezin dugu hau momentuz behintzat, hala denik frogatu, baina behintzat hipotesia egin genezake. Zergatik, utziko diazu etxiste egiten, zergatik idatzi behar du poeta batek komuneko paperean, non harrapatu du inspirazioak. Ziurrenik ez da hori kontua, hipotesia egin genezake, pentsatuz, poeta handabil 2003ko data dauka saiakerak, 2003an handabil jesa inguruan gogoeta egiten dabil paisaiari buruz eta bar, eta ziurrenik gogoetaren ondoren beste momenturen batean, zeinetan, ez daukan foliorik, gauzatzen du edo entseiatzen du poema zirriborro bat, eta zirriborratzen du beste euskarri batean. Uste dut, ongi ikusten dela nola bi ikerbideek elkar elikatzen duten. Eta bide nabar, eta honekin izten dut, oso paralelismo interesgarriak egin daitezke, lehen entzun dugu Arkotxa irakaslea, Juan Mari Lekunari buruz, ikusi dugu leteren kasuan, batzuetan saiakera edo gogoetak egoten direla poemen aurretik, lehendabizi gogoeta egiten du edo idazten du, bai euskaraz, bai gaztelaniaz, kasu bietan aurkitzen diogu, eta gero gauzatzen du formulazio poetikoa, edo gauzatzen ez badu ensaiatzen du formulazio poetiko bat hori ja beti euskaraz, aurreratuko dugu bideo horretan ere. Bueno, horraino eskerrik asko pazientziagatik.